Ingutek hondakinen kudeaketan eta energiaren kortasunean espezializatutako ingenieritza bat gara. Hondakinen kudeaketan batez ere eraikuntza mailan sortzen diren hondakinen kudeaketa egokia erresten diegu eraikuntza eta promotorei, enpresei. Eta energia orainkortasunean bi esparru lantzen ditugu. Batetik etxe bizitzetan egin daitezkeen aktuazioak energia eraginkortasunari buruz efizienteago eraginkorra izateko, eta bestetik enpresa mailan beraien produkzio kateetan, kontsumo elektrikoetan eta egin daitezkeen aktibitate edo ekintza desberdinak kostu energetiko horiek murrizteko.